senyorak dira oso travestiak. Osa, beraiekin asmatu dute travestismoa moduren batean. Madonna, Marimandona. Norbaiteko baldin badu bideo hori, ni erortzen aske jaialdian pasarela egiten como una ridícula, bidali mesedez. Café y cigarro Alejandro, ¿ves? Pero qué invento es este. Hombre, vete a la mierda, cariño. Gaikukeriak. Ainhoa Etxebarria eta Mikel Bermejorekin. Hirugarren atala. Albina Stardust. Aupa familia, ongi etorri Kaikukeriak saiora. Hori da, eta gaur Bilbon gauden Mazarredon pupin ondun. Bizi kafe. Bazpare? Hori da. Bueno, zoragarrixe. Espezialita dago kafea egiten dabe. Pila bat plan etxen dabe. Bai, dana bizikletakin, eta kafea. Bueno, eta gaurko gonbidatua? Buah, eharra. Baino, hori horretik, nik kafe bat behar dut. Venga ba. Bueno, Kaikukeriakeko saio berri bat Bilbotik, zuzenean, pupin ondun, Mazarredon bertan. Bizi kafe. Bizi kafe, eta gure gonbidatua Albina Stardust. Pupi, kasi pupi, babai. Kasi pupi. Zasuntxe? Horre gehiago faltatzen, baina nahiko pupi. Ze pupi ailorak aldatzetzen, ez? Ba, negun ez da hoten lora bardinakin. Eta zuzatoz oso pupi udabarri, udako girortan. Perfecto. Summer vibes, Tara Larson, perfecto. Igual beroa pasako zu hemen, eh? Igual bai, baina, bueno, beru badakazu bakizu. bakizu. Bizi kafen, aire girotua dena perfecto, gaude super gustora, orduan dena ongi. Eta gaina bira horatzen dakagula pupi. Bira. Hemengo kuadro hortan. Majísima. Bai, polita, eh? Oso politxe. Zu Bilbon, denpora asko pasaten duzu Bilbon, etorri xantzara Bilbo ingurura edo? Ba, ez da inbeste egia esan. Ez da, ez que... Iruñatik Bilbora da como, buf. Ja, ordu eta piko, ez da? Bai. 2 ordu incluso. Bai. Baina, ez da como... Done jakue bidea egitea. Bai, zenik geixako katzen zatxutero, Gipuzko ingurun, Araba ingurun bai, ez? Baina Bizkaia maiten esain beste. Ez, baina egia da Bilbora asko torri naizela travestiak ikustera. Porque Euskal Herriko travestismoaren da Bilbo, bai. Etxea, ez da? Bai, zarantzari gabe. Porque travesti gehienak eta gehienak como urteak daramaten travestiak, hemengoak dira Bilbokoak, ordan da. Da como etxea guretzat, bai. Egizia, bai, La Ochoa, Yogurina, Las Felini. Bilbon egon dira históricas, históricas. Bai, egixe da. Zematik aztesun, ez da, Mikel? Bai, niretza da un mundu berria da, baino kuriosoa eta, ezagutzeko gogua. Ez que, lehen egon gaz berbetan, Albina. Mikel badakizu ondala 15 urtetik Madriden biziden. Fariseo. Eta beti izaten dau. Ainhoa, gonbidatu hau bezautzen duzutan, bai, cariño, zerina sozialite, mundu guztia zerutenaz. Baina zuk ez dozu inor ezautzen. Baina, bueno, bai, jendea ezagutu, bai, igual, bistaz o saretatik, bai. Baina, Madrilen travestismoa justo mogollon. Bai. Osa, ezagutu barko duzu, bertan, ere? Nere parranda honenak izan dira, txuekako afterretan. Eta, bai. Eta... Ez duen hori espero. Bai, niretzak izan dira, parranda hobenak leku hoietan. Eta, hobenak. Bai. Hombre, es que festa bat con gays and girls beti da asko zaude, osea, es que... Ni beti esaten, ni naz pertsonarat beti naz rosa. Espanaz makiatenaz, azala rosa ukitzen dut. Eta ni gustaten gaztana alako lekutan egotine, ez? Gente hain politxas egotine, ez da izordutan. Goxeko laura, goxeko poza, goxeko zirak ezatzen, zelako azal ederrak azutza, bai, eskerrik asko. Ez que beti zer positibu topa biarra. Hoixe gustaten gaztan niri. Nik galdera bat ingo jot. Esan. Hola, azteko... podcast edo atal hau. Noiz izan zure mundu honi buruzko maitasuna edo... A ber, pues es que niretzat dut jaio nintzenetik, porque rollo, beti ikusi ditugu como emakume, como boteretsu, indartsuak, eta izan direna como guretzat dena bizitzan, ez? Pues desde, nik gogoan daukat beti lehenengo abestia egiten nuena txiki-txikitatik, rollo 6 urtetatik, zen Lady Mermelad. Eta, karo, Lady Mermelad abestiaren videoklipa, da, como, es que, claro, noraz gara jaio con marikitak. Es que barkatu. Hori ikusita. Pink, Kiski Aguilera, o sea, es que dira perfectas. Eta orduan, hortik aurrera, pues, beti izan ditugu, como, emakume boteretsuak erreferente bezala. Gero dragarekin konkretuki, gogoan daukat, Divine, ikusi nuenan lehenengo aldiz, Divine ez baduzu ezagutzen da, como, bekatu bat, es que, Divine da, travestismoa hobe ulertu duen pertsona, da, berazten pertsona oso lodia, zeukan look como super extremo bat, oso como bekain super zorrotzak, afeitatzen zuen burua erdiraino eta jartzen zuen hor pelukoia,
eta gero, karo, bere pelikuletan eta bere mezuak, eta berak borroka egiten zuen izateko la persona más inmunda del mundo, eta bilatzen zuen como nazkagarritasunetik mezu bat transmititzea, txakur baten kaka jatea, oza, lo que sea, todo le venía perfecto, berar aldarrekatzeko, zela munduko pertsonarik ederrena, eta I'm so beautiful, eta eskezen perfecta. Eta, karo, ni, pues, dakizten bat urte nituen, pues, ja, edo eskola usteko, edo ja institutuan hasia. Eta deskubritzen dut Divine, eta da, como, mitiko, como, hau ez dut begiratu nahi, baino ezin diozu begiratzeari utzi en plan. Bai. ¿Qué es esto? Hola, bazparezta, hola. Bai, zer da hau? Es que bai. Eta horren hori bihurtutzen como obsesio bat draga, eta ja ezagutu nituen beste batzu, pues, La Prohibida, Kika Loraze, Supreme, hauek denak. Egon zen behin Bilbon, Que Trabaje Rita bestaren edizio bat, que hori izan zen como 2000 eta ama bostean, ama seian edo egiten ziren como besta, como travestismoa dentzat, como besta oso handi bat izan zen, estatu mailan mugitu zena. Eta hori ziren Bilbora, eta nire nintzen, de cabeza bak denak ikustera, eta de repente agertu zen, oholtzan, etxeko bata batekin, eta etxeko zapatia batzuekin, jogurina boroba, abesten euskeraz, eta nien plan, ¿Cómo? Euskeraz, hori da. Eski hori da kontua, porque, claro, beti ikusten genuen Madrilen, no sé qué, eta batean hemen, euskaraz, eta esnekiak gogoko ditut, haiku perfecto, claro. No? Eta da, como, ¿qué? Eta hori aldatu zidan bizitza. Orduan, pues, ni oso txikitatik izan dut travestismoa nire barruan. Uste dut, travestismoa denok daukagula gure barruan moduren batean edo bestean, oza, esango jazu no ez dela travesti bat, oza, bai, ez da, un pedazo de travesti. Egixera, ni txikitxaz gaina nitxanela, zoragarri zen nitxan. Ez que barkatu, nire autoestimi. Ni txikitxaz zoragarri zen nitxan superrume, xaladi, graziosi. Amak esat ez da modun, nire iztizan oso argala, eta ni nitxan mas mullidita. Amak esaten dau, gogo emotetzenan neu beserkatzeko. Pues imagina, neu, gaina, eneban aman erropa jazten, nire jaztenan amonan erropa. Ai, senyora! Neure amonan erropa jazten eba zen, osea, bueno, bai, zaetut, neure haume, hain zan presumidi, neure Zaragozako amume. Claro, Zaragozan pega el cierzo, así, aizea. Eta ordun... Cierzo da Zaragozako aizea. Hori da, vale, oso aize potenti izaten data. Ordun nire amonak zerriman, beti xun beran permanentiaz, beti uli intacto, berak esaman, uli ondo eta zapatak ondo, beste guzti, vale, peluka bat erosiban, beran ule kolore bardinaz, beran peinau bardinaz, pa cuando pegaba el cierzo, claro, pelukire junde eta despeinatxezan, peluki fijo gelditzezan, eta gaina berotasun emotetzan. Ani imagina, ni hauman peluki jantzitxe, hauman erropakin, osea... Baina hori ikusi behar dut noiz baite, bialiberri oso argazkire bat zer, bai. Osea, eske total. Eske senyorak dira oso travestiak. Osea, bereiekin asmatu dute travestismoa moduren batean. Hombre, el delantal de flores, eta horre askalea juti, edo pijamia askalea bajati. Hombre, eta da pixkat como retroalimentarse, Samantha Valentinesek asko esaten du, osea, folklorika guzti hauek eta abeslari guzti hauek eta tal, existen dira travestiongatik. Ze travestiak egon dira hor gauero egiten, pues Sara Montiel edo bestearen abestiak eta gauero tal, eta como omenaldi bat egiten pertsona hauei, hil baino lehen, que hori garrantzitsua da, oza, hil baino lehen omenaldiak hori da, guztiz ados, egixe da. Bueno, nik parkatu, Mikel, motibatena, ontxelaga kotzut berbeta maizkla. Jarraitu, mesedez. Hau de gauza bat, komunidade normatibo esango ero, komunidade gaiztue, bai, ez? Sara Montielen kasun, superan dokumentala ikusten baldin baduzu itzegin genuela, zuketan ipriben aurreko baten honetaz. Ostras, zenbat undiuben emakumea, zenbat matxakaben, bera jaztezalako, berai tortolatik urtetetzena, ekiz urteukalakota. Ai, zelan jun leike eskotia, 70 marutaz, bai, ez? Eta de repente, hil gero, diosa, ez da izer. Zeuk esazune, komunidadik aurretik, hil baino harina defendatzen man, eta hori da omenaldiak eta hori dana, hil horretik bai. Eta ez kritikatzen bere gorputza, bere jantzeko era, bere alderantziz txalotzen, porque zen emakume zoragarria, esaten zituen mezuak, bere lukak, bere dena, orduan da, como, orai hil delako, eta orai dena perfecto, orain bai, la leyenda, no sé qué. Pero qué invento es este. Hombre, vete a la mierda, cariño. Eta gainera, esan dezu txikitatik ja, atentzia dituzizula, eta importantea da, olako munduan erreferenteak eukitzea txikitatik. Nik beti esaten dut, niri internetak salbatu ninduen bizitza. Osa, 100%. Porque, claro, guk genuena etzena, osa, nik ez dituen ezaguten, ez travestirik, baina igual zait, ez pertsona homosexualik, ez transpertsonarik, ez deus, ez den hitz egiten horren inguruan, eta baten, irekitzen da,
internet. Bai. Eta, klaro, hor baduzu dena. Katalogo handi Hor bat. baduzu dena. Egon zitezke YouTubeen bilatzen Lady Gaga Just Dance, edo de repente incluso bi mutil musukatzen, no sé qué, y descubres un mundo que dices... Total, egixe da. Soy yo. Osea, ordan, claro, eta ez bakarrik mundu bat, lagunak ere, nik egin dudan lagun gehienak saretatik egin ditut. Porque, claro, uste institutuan, dena perfecto, denak normatiboak, que si, gizonak futbol, que si, neskak, no sé qué, que si, azten dira, claro, haien artean liatzen, que es como lo normal, ¿no? Baina gero gaude, las queers, hor, en plan... Ni pa ti, ni pa bi. Pues nik erosi dut el Animal Crossing, no sé qué. Eta orduan, de repente, internetari esker, pues ezagutzen dituzu beste pertsona batzuk, gainera hurbil, porque ni burlatan bizi nintzen Iruñatik oso hurbil. Eta, claro, de repente, diskuritzen duzu, Iruña herrian, badago laniztasun handia. Orduan hori, pues, como guai da. Baina internetak salbatu ninduen. Bai deragarako eta baita bizitzarako, oza, eskizan zen. Hori, referente guztiak hor daude, dena hor dago, batean zure eskutan. Eske nahi drag mundua atentza ditzit, horregatik, baita ere komediarekin lotura dauelako, ez? Madriden ezagutzen den lehen esan dugun drag bat, eta komedia egiten duenean, adibidez, improvisazio mundu hortan mugitzen baldin mazeek, ikusten duzu, drag munduan ibiltzen direnak, izan zirela, improvisazio munduan lehenak ere. Total. Eta dira, como, mingain super zorrotza duten artistak, baino ala ere como obsesionatzen garenak beraiekin, osea, badago adibidez estatu batuetan Bianca del Rio zela Drag Raceen 6. Edizioa irabazi zuena. Eta, osea, pertsona horrek kobratzen du jendea iraintzeko. Osea, eta da, como, rollo, goko da hori holtzara, Ainhoa Etxebarria, eta gotzen da Ainhoa Etxebarria, eta jarri diote laudatu, eta Ainhoa Etxebarria, cariño, no sé qué, no sé cuántas, no sé qué. Eta, claro, baina igual du, porque da como que temeas de la risa. Total. Es que egiten dute hain zora garri. Egiteko modua, ez da? Ikusi, nire Arriolak, baina izan zidan, nire Arriolak gure aktore magisima, guazeneko maitanen maite zaitut, eta beti errepikatzen dut, berak esan dako hau, ze berabe oso, osea, nireak arnasi hartzen dut, eta ni barretzen dut. Osea, de gaina zora garrixe. Berak asko esaten da hori, ez? Bai emakumiok, ero, bai kolektiboko jentia, barkatu, Mikel, umorea egiteko orduan, lehenik eta behin euran buru oso landuta dakarre, euran buru oso matxakata dakarre, askotan inkluso beraien burari egiten diote barre, ez? Eta gero kriston burra da bota zenke, baina publikoak badaki hor, bere burua ere badagolak landuta. Osa, ez tekizelan esplika. Self-awareness edukitzea, jakitean nor garen eta non gauden. Eta izan dugun prozesua. Rollo, nik ja pasatu dut, como, jo que se, bullyinga, edo gaizki pasatzea, edo presioa, edo no seke, ordan, ja, nire buruarik diez diozu barrerik egingo, porque ya gestionatu dut guztia. Hori da. Como, me gorda, sí, me encanta, cariño, travesti, soy un transformer, todo perfecto. Hori ja pasa dugu. Gauza berrik esan, ez da? Hori da. Gero gertatzen da, dendazko, pues igual, ez duela hortan eritxet, da, como, chica, pues te maizun no sé qué de risas, tampoco te ofendas, porque da, como, amor, ulertu behar dugu, como, la vibe, como momentua, no sé qué. Gero ere, evidentemente, pues, respeto faltatu gabe, eta dena perfecto, eta noski, Baina da, como, hori, lanketa hori egin behar da. Eta, adibidez, pues, con perdón, baina gizonei egiten diegunean, edo no sé qué, askotan, como que, dira, muy vulnerables, eta da, como, no sé qué, la travelo esta, lo que me ha dicho, de no sé qué, eta da, como, cariño, es que igual pasa behar duzu, un par de vueltitas gu bezala egin duguna kon 10 urtekin dutxan, no? Igual jaztu gestio hori egin behar duzu zure gorputzarekiko eta zure intzetereriko, eta ez ofenditu emakume batek esaten dituelako, pues yo que sé que. Porque da como, jakin barko ez da. Den plan, emoten dau gexa afektaten dutzela. Bai. Gexa, bai, ez da gexo horre gauza lantzen. Pikatzen dira asko. Bueno, nik esan biharra dakat, hau esparote esaten, errementa engot. Korrikan aurten, kristona sarripianen eta kampaina bat montan eban. Perfecta. Kontu bezuek argitaratu zen duten publikazioin, ez da zelan kilometro trabestea egiten zan, korrikan. Eta de repente horri iruzkin batzuk egoezen. Bueno. Errespetu pixka bat, euskarari, errespetu pixka bat, parkatu, kilometro trabesteagatik, parkatu? Osea, euskararen alde gabiz eta de repente errespetu pixka bat, bueno, komentario batzuk oso iraingarrixak. Bai. Osea, nik komentanean leku guztixetan, publikoki, egona zen leku guztixetan, komentatu egin nago jakin daixon, eta nire lagunai esan etzen zure komentario xo, like emoteko bestiai denuntziatzeko. Ostras, Pedrin, baina ezke gentik ja ondiokan neure, nik ikuste dutena, gizarte honetan ondegan, albina ikusita, jentik esan dabe momentun, errespetua faltatzen ari dela,
gauzak ez da zon. Pero gainera da como, hau ez da korrika, ez kendu korrikari beretal. A ber, korrika beti izan da, azteko zirko bat, Bai. ze bada, zentzu honenean, ez da Efectivo, zirko bat. Osea, da Euskal Herri osotik pasatzen den gauza bat, eta daude travestiak, baina daude aizkolariak, eta daude, Claro. jo que se, pues, etortzen direnak ezkon berriak, edo ezkon gaiak, edo etortzen Hori direnak, da. no seke, da zirkismo, da ongi Efectivo, pasatzea. Korrika da soinu, euskararen alde egiteko soinua, ez? Total. Soinua Bai, egin, hori eta, da. joe, ba, Eta soinua gero- egin behar dima da. Eta politxera ze, ikusi, egongenke bi pertsona guztiz iritzi, bai politiko, bai edozein motatako iritzi desberdinak daukagunak bat egiten dugunak Itxara euskaran alde. berdinean, bai. Total. Eta ni pertsona horri egun hortan eskua emango diot. Total. Eta aurre egingo dugu, zetakau helburu bat. Eta gero da, como, utzi zure aldarrikapen pertsonalak. Hori Ez da. que, hau ez da aldarrikapen pertsonal bat. Hau naiz ni, en plan, ya está. Claro. Egin dugu kilometro travestia, porque travestia Total. gara, punch. Bai. Da, como, esan aizkolari ez egiteko, aizkolarien kilometroa. Hori Pues da, es que, cariño, hori o aldarrikapen sea, pertsonal es bat, que- ze aizkolari, Claro, eske aizkolari behin talde. aldarrikatzen, Bai. aizkora eta Es zei que- dira. Bai. No, fuerte da. Hala ere, komentario batzuk jaziren, como, en plan, Bai. en plan, es que batzuk diren oso terribleak, eta... Bueno, salatu eta baitako. euren Baina profileko como, argazkixak. Zer da, hau, oza, ¿a dónde quieres llevar? Bate jartzen du, halal. En plan, ¿cómo? En plan, zer diozu? Es que jendari igual zaio bat edo bertze, igual zaio zer kritikatu. Bai. Eta gero ikustea profil argazkiak. Bate jarri zegoen komentario bat, no seke, ez dakit, como super misogino, no seke. Bai, oso. Eta batek erantzun zion, sartu nahi zure profilean, eta boiera bat dirudizu. Baina, Bezain bateke gizon bat, ipinimena, errespetu ez ofendida. faltatzeko eta hori dana, eta derrepente sartzeza daukan eskopeta eta basurde hil bat. Total, Osea, total. ostras, tio. Osea, ena sartuko hortan, baina, sabiz esaten errespetu, osea, mesedez, osea. En fin, fuertea da. Baina Bai, alare, jentien entendimendu ez da sartzen. argi eta garbi jarraituko dugu hau egiten, eta Efectivamente. jarraituko dugu dentro que cabe humorearekin hartzen komentario hauek, porque Bai. cariño, gu hemen gaude, eta jarraituko Ikus dugu. dezazun lekuzkanpo eta eta tokizkanpo punch, dagoena ja. zuzarela. Hori da, Hori da. hori da. Ya está. Eta ya está. Esanen bizan. Segi Ez, Mikel. kilometro zure gehiago beraketa. daudela, ez daldi maztu kilometro hortan begiratu, ba ez begiratu, kilometro gehiago daula. Tako, bai. Bai. Zehaztunak diren. Bai. Bai. Lehen ez dugu aipatu, hitz egin dugu humorearen inguruan, eta nik aipatu behar dut Divina Bai. Komedia. Ai, Divina Euskal Komedia. Herrian dela humorea hobe egiten duen travestia, Bai. zalantzarik gabe. Bai, Es que da. neure peio, neure peio, Neure superfansa da. Normal. Gaina, ez dut aparte, porque peio zuk ezagutzen duzu Bai, hori bikotean, bai. peio, eta peio da superlotzatixe, eta de repente le encanta, Divina da super zorrotza, oso Bai. humore, gaizture, tío, gaizture, ni me encanta. Eta peiori, vamos, peiora, que no caga, beraz. Total. Pues ekarri barko zenuketen dizuet kafe hartzera, porque es que Bai, da beatu. risas aseguradas, da perfecta. Bai, egiz esan. Igual depresión asegurada ere. Be bai, dena izan be daiteke. bai, beatu. Divinarekin dena izan daiteke. Bai. Zu kafezalea zara? Bai, baino saiatu naiz ere murrizten. Ah. Ze oso kafezalea izan, nahi. Egunean zenbat. No, lehen, pues, iruzpalau lasai asko. Gehien bat, hasi naiztenan como sozializatzen, gertatu Ja. gehiago. Ja. En plan, hasi naiztenan como lanean eta no sé qué tal, lanean como, ai, venga, kafetxo bat, venga, perfecto, kafetxo bat. Eta gero ditut dantzak, ai, entxegoa bainoren kafetxo bat, no sé qué, eta no sé qué. Eta de repente, Egixe. zaudezu hola. Ja, ja. Eta dizu, en plan, Hoxe. igual, hainbeste, como que no, no? Eta Zer du horaz, arte dakazu kafea mugatuta? Adibidez, atxaldeko 6 ja, kafea ez, eta igual... Eta orduan ja kainaz, no? Karo, bai, baina, bueno, loiteko igual, Ja. hobeto... Ez dit, lo egiteko ez dit hainbeste afektatzen, ematen diana como urduritasuna. Ja, ja. Orduan, horregatik murriztu nuen, eta ja, ez dut como ordutu giri jarri, ja, zuzenan murriztu nuen, eta oran ere naiz super matxazalea, naiz una matxa Ai, girl, bai, Bai, nupe matxe dut, matxi, es que- matxi super guai Gainera da. dauka como, a ver, hau esango dut, como en el mejor de los sentidos, dago super goxoan, eri me encanta, eta tal. Baina gero ere dauka como un punto de nagoriretxan matxa bat egiten, banoa kaletik con mi matxa, eta dauka Erakutzi como... biharra, ez? Bai, Arro egoti de total. matxan hartzen, luego diruakat, Total. luego baristana, zero artista bat da, ze nik prestatzen dut Total, etxean. Eta moderna, Eta moderna. Ni ya zute daten, como, no, ni ya mi machita, no Hori sé da. qué, orduan como un punto que da incluso aldarrikatzaia iruditzen Bai, zen, bai, ¿sabes? be Como, bai, be bai, noski baiet. Como mi matxa. Bai, Orduan, baina, bai, gero da, osea, me encanta. Gainera, ohitu naiz, matxa azukrerik gabe hartzea. Ze kafe hartzen dut azukrarekin. karo. Orduan matxa zinintzenan esan nuen, azukrerik gabe ni ohituko naiz, eta ohitu naiz. Ose ondo. Orduan, nire hori Ni matxai murrizteko. normalin botatzen dutzat, ero esni edo avena, koko arroz, edo Koko zoze- esan barrun, koko, oh my Super God. ederra da, bai, kriston toki motatzen eta kanela bizkai botatzen, Mhm. etxen dut hor neure sorgin keri xaneok esan dutena, baina onkaiko kadarau matxa bat.
A ber. elaborazio guztik enduzta, de repente, superredera. Super, eta gainera, matxa zapora dauka, que hori ez dain erresa. Bai, Hori ez dain erresa, ixe ez da. askotan da como, ai, matxa zaporea, edo pistatxorekin, ai, pistatxo Ah, que zaporea, bueno. eta da como, Ja. amor, hau ez da pistatxo. Bai. Hau ez Hau da ez da pistatxo, matxo, bai. matxa, hau da, un Bai. batidito. Bai, jogurra bezala, Bai, kaikurena, bai, Marrubi matxa. zapore, bueno, bueno, marrubi. Marrubi zozkia, qué horror. Marrubi Gustatzen zaizu, zozkia. Ez. Ez que ez dauka zapore, ez dauka marrubi Bueno, ni zaporerik. frigopie bai, Egia da, frigopie, baina Frigopie. frigopie ez da, como, Ez da marrubi De zaporea. rollo, tarta de queso fresas batean. es Oh, que ja. gaten zarenan como, Bai. ai, helado de fresa, ez da marrubi. Flash, flashak, Buma flasha. bai, kongeladoren sartzen Bai, dituzunak. buma flasha. Oie, que bai, Coca-Cola zaporea, marrubi zaporea, limui zaporea, ez Ja. dut, bueno, Ja. a ber, Un poco. goxua da hola baino, Pinzas. hoi da. Ba, flash de matcha, ideia kaikuntzat. Ojo. Ui, Ojo, nik hori ja igual ez dut Apuntatu, erosten, Apuntatu, Ni- Bueno, flash de matxaka, eta gero esniaz nazta eta rollo granizau, etate. Edo esne bat sartzen duzu como literal Hoix, flasha hor ai. urtu arte, en plan. Hori da. Datu, hor ja igual kontrolan, bai. Zue txikitan igual. egiten zen jogurra hartu eta goiara... Noski. Ai, maestra ladera, ba, claro, baiet, hombre. Noski. Eta petit Suisse, bai. petit suizakin be bai, hori Bai. da. Sasoi bat gaina petit suizak saltzen ben, ero ekarten ben erregalo bezala, hone, Bai, palituk, bai. sartzeko, gero. Bai, bai, bai. Bai. Ah, bai, Bai. Gaur egun beste isen batakarre. Ez guzen esatez, ez guz promozio irik etxalperri. Hoi da. ez. Así que listo. Esperatea. Jarko dugu cappuccino bat imakilla eta ezkaiora. Ba, Igual, ideia bota deu, ojo. flashan Tate. matcha flash, eta porcentajea bakoitza eta listo. Vale? Hori da. Ya está. Inda. Perfecto. Bai, bueno, por cierto, Mikel, programa honetauke kaikukeriak isena. Bai, bira, Eta- justo oain eta behar nun gai hau. Bai, ez da? Bai, kakukeriak, ba, zuen... Irakurtzen duzu. Bai, Bai, bai. bai. Ja sigaz konfiantzia Hoi hartzen da, alkarreaz. hoi da. Bai. Kaikukeriak saioan, ba, zuen kaikukeri bat kontatzeko aukera baldin badakazue, Mhm. ba, eskertuko dizu. A ber, Igual, jendearentzat zer da kaikukeri bat, bueno, ba, egunerokotasunean gertatzen ez diren hoiek, ba, Kafesnetan bustita, edo Hoi da. kafetan, edo matxatan bustita. Hoi da. Ikusi nahi moron. Txatxan je. Txatxa. beraz, hemen, ok, ez dakit nik guztiz ulertu dudan zer den, baina, bueno, nik kontako Bai. izuet, esperientzia bat non izan nintzen super ridikula. perfecto, hori da, Hoxe! hori da Super kaikukeri bat. ridikula. Ze Mikel eta oso hori da eduka hori, tio. Nahi dudana. Vale, hau izan zen duela, oso gutxi duela, pasaden abenduan. Ospatu zen aske jaialdia. Ai, Eta, bueno, ba, orduan bertan egon ginen, travestiak, oso gustora, holtzan, no? Gaueko ordu txikitan, no seke dena perfecto, ginen gure performanza, DJ seta, musika jartzen divertidísimas. Eta guaiak den pixkat, con un par de cappuccinos de más, no? Bai. Oso gustorika. baina cappuccino da cappuccino edo beste gaza, bazare. Hori ja, bakoitzaren Vale. interpretazioa. Total, eta bueno, oso konten, no seke, eta esan, gainera esken nik esan nuen, porque nahiz una ridícula, esan nuen, guazen pasarela bat egitera publikoarekin, no? Eta como Ai. publiko ateratzea, eta egiten dugu pasarela Maravilla. denak perfecto. top. Venga, ba. Eta joten gara, lau pagos travesti behera, en plan, venga, ba, irekitzen dugu hor pasillo bat. Zer, gero imaginatu, ze handia zen hori, zenbat jende, eta ze pasillo ireki zen. Boa, dena perfecto. Lurra zen arrizkoa. Claro, bakizue jaialdi Uste, batean, ze aurreatzen naizela, eh? ze lurra izan daiteke. Vale. Orduan, irekitzen dugu eta esaten dugu mikrotik, venga, ba, pasarela bat ingo dugu, no seke, dena perfecto. Eta ridikula berriz, erabakitzen dut, nik en plan, zeneiz la diva, nik egingo dut adibidea. Ai. Hola, Vale. jendeak ikusteko, Mundu zer guzti egin behar den. expectante. Hau da, lista irekita zeon jende guztiarentzat edo bosei zinaten zuen artean egiteko pasarela? Gu egasi behar ginen, baina gero printzipio zen jende ateratzeko, Vale. eta haiek ere askatzeko, como que tengan Vale. momentua izateko, eta Vale, luma ateratzeko, no? vale. Laguna kort artean, no seke, dena perfecto. Venga, baira egitzen dugu, eta ni, venga, ni hasiko, zuek ikusteko nola egiten den. Ni 20 zentimetroko plataforma batzuekin, osea. Uf. Karo, mundu guztia horrean. Eta ni, venga, musika, bat, bi, 3 pauso, de repente ikusten dut ni, peiat, zorua, eta ni plan, komo, lurrera erori nintzen. Gainera momentu, como que da inazkarra, como que ez duzu bizitzen, ja, batan zaude lurrean. Orduan, da, como, mundu guztia begira, atzeko neska batzuk, en plan, laguntzen, en plan, ai, cariño, ongi zaude, eta ni, en plan, perdón, vale, okerrena. No, es que hemen ez da bukatzen, porque nik zanuen, hau salbatu behar da. Venga, pum, pixkat floor performance, mugitzen hankak, no seke, bano altxatzera, berriz erortzen naiz, mundu guztiaren aurrean, eta altxatu nintzen, eta esan nuen, bueno, orain zuek. Osa, baina, asisten hemen eta ni, Orain a zuek. 2 metros
Ez nuen gehiago egin, eta zenuen, bueno, Orain zuek. jarraitu ez duek. Adibide hau zan, orain zuek. Orain zuek. Nahiko ridikula. Baino, egia san, como que hainonki pasa nuen que me dio igual. Ja. Bai raiatu nintzen pixkat en plan, que ridi mundu guztia begira, no sé qué, eta yo por chula erori naiz. Baina gero nuen, pues que divertida, ¿no? En Ja, plan, total. ya está. Horrez Jendea- aparte, baina gizartea pilo bat aldatu da, ez? Total. Porque lehena, entzungo zendun sareati, ez, de fondo, xango zan como, eta gore egun zan como, fijo hori entzun zara, ez? Bai. En plan de gentil laguntzea, Eta gero hori jendea mea de la risa. Baina, Bai, como badakit, ez como zentzu txarrean. Es que Pues ya. a ver, hori Bai, da bai, la bai. travesti con la plataforma, lurrera, con la peluca, lurra, karo, dena lokatza, oso divertida. Osea, urten zendun rollo kukaratxak, tabernetako kukaratxa monez dana, Imaginatu nola zegoen peluka. Oh my god. Baina, nire galdera da, jendea grabatzen hasitzen mobilakin, ero izan zinean, no? Lehenago ere, claro, norbaitek grabatu zuen, porque jendea grabatzen ari zen. Porque Eta bideo pasarela hori bat badaukazu? grabatzen- Ez daukat. Eta eskatu dute, baina ez dit inork bidali. Ez dut eskatu modu publikoan, jarri barko nuke stories bat, en Bai. plan, igual hemendik bidalizakegu Bai. norbaitek baldin badu bideo hori, Mesedez. ni erortzen aske jaialdian pasarela egiten como una ridícula, bidali mesedez. Jarriko- Hirugarren pausuan, Es bazpare. que hirugarren pausua, que ridícula, porque, bueno, iritz pixka batxat, hiru pauso. Bueno, pum, ondo pam, geratu zar, ze, barriro. bat, bi eta pum, hiru. Eta lurrera. Ai. Ridi. Bai, Bakizu nik ez ditutela inoiz takoia jarri. Ez? Baina, klaro, nire... Privilegioa. Ez, gauza da, nire dakatela 45 bat. Ostras, bost, berdin, ja. Eta ez dut inoiz aurkitu nire taiako... Ez duzu gehiagi bilatu, porque gainera Madrilen saltzen dira. Bai? Nire aizpak susipusik Ez, ez, ez. adibidez, dauka berrogeita bosta, badaude. Así que bilatu, eta jantzi noizbait, porque eske behar Ni probatu nahi, ez? Bai. Claro, igual, ja... Takoiekin igual 2 metrora eritxiko naiz. Oh, perfecto. Enbizu txou bat, Ez da guarazorik. monologu takoikin. Bai. Eta erortzen bazara monologoan, eske, la risa asegurada. Likes. Ya está, Altzata, ya punto. está. Hori Likes. da. Hori da. Hortan pitxatu behar da bain. Noski Hombre, hori. bizitzen dena monetizatu behar da, en plan. Dana, Erortzen dana. naiz, monetizatu. Hori da. Bueno. Beti izaten dut, erortzen manaiz, grabatu. Hori Hori da da. garrantzitsuena. Zede, txenoan kobra moru, Claro. gero nuntixuta da nahi manela. Claro. Duela 3-4 hilabete, amurrion izan zen, bai. Ni nire espektakuluetan aurretik jartzen dut asteko bideo bat, ez? Pantalla hundi. Ah, bai. Eta hori grabatzen dut ordu bete lehenago. Da falso direkto bezala, atatzen naizela holtzara, ez dakize. Oh, wow, Eta- production. Bai. Eta justo hori grabatzen ordu bete lehenago, bapaten, oholtzateatzen, zeon barra handi bat, eta buruakin emanun, eta burua irekinun, 3 zentimetroko raja bat inun hemen, Ta. hola, odoletan hasi nintzen, ordu bete lehenago. Perfecto. Zein nun, grabatuta dago, hori grabatuta dago. Eta Ja, espero hori jarri jarri denke. izana. Claro, Hombre. monologoa hasteko bideo hori erabili nun, eta earki. Eta ero zen atokia zelen urten zendun, hemen hau dana odolostute edo... Ez, gainera ni odolakin mareatu iten naiz. Ai, Claro. fantasia. Orduan, justo zentziaten, mira, hor dakazu ospitale bat, 5 minutua ospitale, venga, area jun, grapa jarri ziaten ni, claro, nahi, oidana, beldurra mateit, maretiten naiz, orduan, nire teknikoak ikun nintzen, eta eskua manion, beha grapa, osea, ospitalen grapa jartzen ontzian, da, ni hola, eskua maten, hola, beldurrakin, da. Rapatu zizuten edo zer. Hoxe, Ez, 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 ez. Eta ulia da kasu? Bai, hemen dakatu, indikan ez da ikusten. Baina- A ver. Bueno, Ez da bada. ikusten, bai, Bai, ikusten da, ikusten Ono da. rastu bizkat, espeina izatxut. Bai. Ai, que fuerte. Wow. Eta grapak mine motzuen? Ez, Zerrea. gela jarri ziaten, Ah, eta hola grapa jarri ziaten, da, ja, ondo. Work. Ah, beatu. Eta hori, ba, monetizatu behar da. Ez que aprobetxatu behar da dena bizitza hontan. Total. John Watersek esaten zuen, zerbait baldin baduzu bizitza hontan, aprobetxatu maksimora. Egixe da. Altua zara, batera holtzara, takoiekin. Baxua zara, batera holtzara, belauniko. Ez que aprobetxatu behar da, exageratu behar da duguna. Egia da, guri antzerko eskolan erakuste deskun, ez? Adibidez, normalin, guk dakau aktore modun, ero, bueno, esango, eszenatokira Bai. gatzen garen pertsona bezala, dakauzela ezaugarri batzuk, askotan gaina, guk ez dugu zanak nahi erakutzi, ez ba, adibidez, nineukan klasin beste neska bat, eta beti, deitzetzen kastinak egiteko para hacer de niña, eta tipizan ni baino nagusiagoa. Baina izan, txiki-txikixe, como la niña esta ucraniana adopta benela eta Bai. esanela ume bat, Bai, barroio bai. niña ucraniana zan. Ero niña rusa, ez da inungu zan. Bueno, ulertzen da. Bai. Ba, tipa, Natasha, beti, ah? bai, Natatxa Bai. modun. Ipini berane hori bat, zer jarritxeko zeinan. Eta total, ze pasazan, azkan ninik esan etzan, behatu, eno esate beran izena,
A ber, esplotan bizu, ume bat Ja, emotezu, eta ya gaina está. dakazu, heldutasun bat aktore bezala ona zazela, tia. Go Osea, for it. ezin zuen de madre de familia, porque metro 30 kasu. Go Ez for eso, it. ez Go eso. for it. Eta eske ume arpexe totala. Bueno, a ber, komedia munduan hori ama bezala gertzen baldin bada, nik uste hori, parraiteko, puntu hona dela. Ja, baina benetan ez ditut, ume bat emoten bala. Osea, arei ipintzetzazu, ume bat, eta umik, nausixaua mongo dau bera baino. Ez alturagatik, de? Ja, itxuragatik, Aurpegia, ezta? Aurpegia, ja. bai. Bai, eta hori niretzat errore bat da hori disimulatzen saiatzea. Bai, Edo esatea, hori da. ez nabaritzea, makiatuko naiz como heldu bat eza. Tia, aprobetxatu. Hori da. Artea egiteko gutxien, Total, baina aprobetxatu, tío. Total, porque ero, dako por zerbait ejemplo, Mikele komedia ondo egiten da bera, eta Mikelek ez nahi dut aktore serioa izan duz. Pues ez, cariño, No, aprobetxa ezin da. hori naturalki dakasuna, eta Humorea. esplotatu hori. Hugo Silvari hori más o menos gertatu Hugo zitzaio. Silva nahi bat dakazu. Ni? Ontxe zazule, Baizea, Hugo bai, Silva. porque dakazu oraina eta kasu arpexin, Hugo modun da Silva, bizarra eta. Eta ja, no? Bai. Claro, bi begiazka, bi berarri. A ver, Hugo Silva, Baina ontxe Hugo Silva ikono bat zazule. izan da. Tan- Mese, si viniste a ben Hugo Silva, Mikel Hugo Silva zaz? Ai, tia. Bai, niri me recuerda más a Aitor Albizua. Aitor Albizua, zertasuna te zani Aitor Albizua. Este Aitor beni bili dela, Albizua, Aitor bai, eta orai Albizua. cifras y letras egiten Errezo, duena. Madriden Badauka bai, como aurpegit, gato. bai, Bai? como Bai, esto. bakazu, bai. Hauxe, kokotzi. Hauxe. Bola. Bakazu zer, bai, Bai, eta Aitor Albizua begiak eta da. bai. Bai, total. Ba, Hugo Silvari gertatzen zaio, paper serio horiek egiteko, komedia azkala, baina gero konturatu da komedia munduan ondo maten zaiola. Komediako paper horiek egiteko. Eta bira. Bai. Eta hoi zan, apunte txiki bat. Ba, perfecto. Barra egin behar dugu gure Bai, buruari. bai, Osea, nizet, no sé, adibidez ikusten dituguna persona lodiak, barra egiten lodi daudelako, da como, eske hau da zoragarri. Bai. Bai. Hau da behar duguna. Hau da aprobetxatu baduguna, garena, eta hortik umorea egin, artea egin, eta ongi pasatu. Bere kasuan sudura handia katela baita ere. Ba, aprobetxatu. Ez dakuzu alko handixe zu. Bai. Ez, baina, bueno, nitagate Ana Lordi aktoreak berak esaten dau, bera dela euskal komunetako argazkixe. Badakixo horrek perfil ezagertzen dizena. Zeanak Amatxi eta bai. Bai. Lo más. Bueno, kaikukeria kontatuta, joku bat prestatu dizu. Bai, Perfecto. tatako deu, Ainoa. Eta badago saririk edo. Bai, matxa. Saria Ai, emozionala da, eta gero matxa. Flash de matxa, hoi da Bai. saria. Vale. Ruleta bada, Lau emakume, perfecto. bai, eta Ah, bueno, peio. Hoi da. Love peio. bira ingo deu, eta tokatzen dana, esplikatu behar duzu, bueno, o berarekin kafe bat hartuko zenuke edo ez, Aha, eta baita ere, bera ze kafe mota izango zen. ok, vale. Vale? Orduan biratu ingo deu. Txin, a ver. Lady Gaga. Lady Gaga. Dena, Dena berarekin pues dena. evidentemente hartuko nuke berarekin kafe bat, porque da nire munduko ametxik handiena, Total. orduan nahiko erresa da. Eta beraz izango zen, ba, niri irutzen zait Lady Gaga, nik maitut pila bat, irutzen zait como muy cigarrera, café solo, café americano, nire izango zen, amerikano izotzakin zalantzari gabe. Bai, ez que da, niretzat da como amerikano izotzakin Tia, da. bar, nino ban pentsaten, es más, nino ban pentsaten, bera Lady Gaga, hain jan pertsona ona, osea, bestikin preocupaten dela, nik apropos hartuko neban, ni neuk, amerikano izotzekin, baina XXL, Bai, ez ze zain bukatzea, egon gozan ni bukatu arte. total. Orduan, bai, eske total, tia, bar, nire pentsat. Ni egon bai. itxan bera ikusten Barcelonan. Nire, aurreko, maigen, ai, Bai, nire! Buah, Bai, increíble, perfecta, ez benetan, nire osea. bizitzako kontzertu xan. Bai, Nire bai. bizitzako kontzertu xan da. Bai. Kafe y cigarro Alejandro, ez? Hor utziko. Mira, es que le pegamos, goion, neri, me pega la idea de esnatzea goizeko amabitan, eta esatea, un cigarrito y un americano, Hori da. eta azte nahi segunarekin. Hori. Hori, eta gero pilatesea. Tope. Txapeldunen gosaria, ez da? Hori da. Bueno, Ai, beste... bakarra, bai, beste bat. Bai, Venga, Bai, beste bat. mesedez. Inés. Ariana Grande. Inés Hernan, Inés Hernán. hartuko nuke kafe bat berarekin. Ze gainera ezagutzen dut eta oso maja. Ze kafe mota izango zen? Rollo le pega kafesne normal bat, rollo auzoko kafetegi batean, en plan... Natias. Osa, Bai. ja, Natias eta kristalesko pasuna Total, total. Bai, le pega hori. Edo kafe de kebab. Bakizu bain kebabetan kafea egiten hasi direla, Madriden behintzat. Ah, Bai, ez bai, bai. nekien. Baina bai. Kafe de kebab. Bai. Ez. Kebabetan, kafetera jarri dela, orduan kafea jartzen dela. Kafea eta saltxatxuri. Bai, hori da. hori da. Wow.
Bakizu, Inez, mutrikun egon zanela, bideo bat grabaten, mutrikun etxen dabez, irailin, beste kalbaixuak, planeta. bai, eta goitxiberak bajaten diz, Bai. ezta? Taka, eta bera, monta izan goitxibera baten, eta baja izan bideura YouTubeen. Engantxada biba neudana ikusten hortxe, bera topin, magizimere, superondo. Da oso maja. Bai. Niri dut fuerte nola egin dezaken hainbeste lan. Total. Nola egon daiteke munduko programa guztietan. Eta magire, tio. Eta ondo iten. Bai. Eta ondo egiten. Bai, Ze- bai, joe. Bai, Inez, badago jendea. matxesatxu hau, asko Bai, matxesatxu hau. maite zaitugu. Bai. Zure fan zana, Majísima. gaz. Venga. Azkena. Ja denak ingo dituz, no? Si total. Ja, venga, bai, zidu Porque demontre. ya Urrengo total. Venga. Peio reparaz, barkatu, ez dugu nahita, ez da osondo agertzen argazkia, baina benetan ez dugu lain nahita, Ez. peio matxesatxu hau, Maite eta zaitugu. jazta, Maite barkatu. zaitugu. Nik peiorekin hartuko nuke kafe bat, ezagutzen dut ere, eta oso tipo majoa da. Eta, Bai. eta oso guai. Bai. Oso sortzaia da, beti Bai. da, beran buru betira, nik aldez kafeina hoi binik honetan. Bai, Bai, bai. lasaitzeko, ez da? Bai. Ez que bestela, bada Bereak. hiperaktibitate gehiago, le da algo. Eta sakarinakin o azukreakin, uste? Utxa. Utxa. Osea, deus gabe, bai. Bai. Bai, ja le pega. Total. Baina Hoi bai, ba. hate jasotzen du, Eta, bat falta zaigu? Ai, falta Venga, Madonna, Mari Mandona. Love her, ere. Bai. Maite dut pila bat, orduan harteko nuke biba kafe bat berarekin. Eta berez izango zen. Ez que me pega ere pixkat Lady Gaga, kafe Bai. zigarrera, baina ez esatagatik gauza bera. Total. Pues esango dut cappuccino bat, bere itelarekin oso zenatuta dago, eta como oso tal, cappuccino bat. Kaiku cappuccino bat, handia. Bai, Krema pixatekin goran, ez da? Ta, botatuko du, kanela pixatekin o? Ni bai, Bai, kanela bai, bai. suerte emoteko. Bai, eh? Bai, ni beti suerte emoteko, txas, hiru. Ah, bai, Hiru, eh? Bai, Oh my hiru God. botatetzat. Bat, Wow. bi, eta lurrera, Wow. hirugarrenia. Eta daka lagunak, juten dizen inkastin bat etxea, haude, beridiko, kanela, frota, eta esku garbitzen da bela blan kanelaz. Begira. Suerte emoteko. Oh, bira. Bai, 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 bai. Oh, wow, beha ingo dugu. Que, por cierto, Madonak etxen dau kontzertua, eta gero aste bete ero rehabilitazioen egoten da, bueno, denporan ez dago emon kontzertuik, baina... Perfecta. Ez que libina. Ziur ez duela behar, baina bera, hasi, ai, gero azte Total. bete. Rehabilitazioen, No, espanu. behar dut, venga. behar dut. Total. Perfecta, aterako dorein disko berri bat, ikusi duzu? Bai, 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 ikusi. Confessions on a Dance Floor. Baina, ez dute azka Madonna, Igual du. Flor, tío, es que bat, Igual du, bai, ez dakit. Baina hori kristona da, eh? Ba, Bai. uste, Madonna, gaizko espana bilda, 58 konfirmatea no? Nere ama, 58 da. Bai? Ah, bai. Bai. Beatu, ontsi zango. Madonna nere ama izan daiteke? Izan leik, bueno. Baina Madonna da, adinagatik, denon ama. bai. Adinagatik, bai. Adinagatik, bai? Madonna da guztion ama. Bai. 77 urte dazka. Irurogei- 58, eske honena da, tío, Buah, eske dakat eski perfecta, benetan, zeburua, eh? Ninda, enziklopedia bandaz, enziklopedia Ja, ja, bandaz. ja, Dakat ja. amenatzi, baina derrepente akordatxena gauzakin. Nere ama, 88 da. Ah, 88koa? Bai. laro gita Bai, zortzi ordan super Irurogita, jo, 78 da. Vale, kari, Bai. joder, bueno, baina... Ni laroita mekakoa, eta nere ama Esatan irurte izan, osea, zure ama neure aizpaixan Bai, leke, baina, ja, bueno, ja, ja. vale. Prima, ez lejana. Laroi, bai, 78 bai. Ba, irurogita zazpi urte eta jarraitzen du perfecta izaten, Bai, eta total. Sabrina Carpenterrekin koatxelan izan da dena. Bakizu gero korseta eta lapurtu Bai, dutzela. Ke fuerte, ez du bakizu hori. Ez dago ez, eskubiderik, tio. Madonna- Ez da derechoik. Jantzi zuen, porque orain egin du Confessions on the Dance Floor, orduan Bai. jarri zuen, 2006ko look original Ah, bat, bai, irakurri edo. garai hartakoa, eta koatxeran lapurtu diote. Tas, tas. Hombre. Eta ja salduta da, oi, ibeien o salduta... Berak esan du... Bueltatzeko, Bueltatzeko bai. eta sari bat emango Hori duela. da, hori da. Ez que joder, tío. Kaiku Zenbat matxa, guain. Tori. Ez Ez que zenbat diru kosta dezake korse hori. Ez que diru baino berantzako emozionala, Claro, zebera oso pozik claro, eguan, berantzat duela bai, hogei bai. urte koatxelan, emanelago kontzertu hori jantzi hoiekin, ondigan sartu txingako dana, ez que... Eta nire galdera da. Ze segurtasuna dago koatxelan. Ja. Total. Nola lapurtzen total. zaio Madonnari jantzia. Bai, total, Porque ez da total. como, ai, dantzari bat, hemen aurkitzen dut, no seke, eta katillo bat. Madonnaren luka, eta se ba. Igual, Justin Bieberrek kristona zekan montauta eta lapurtu intzioten. Ja. Ez. Ez, nik uzot, Justin Bieber da beriela un momentu beran epoka Ikean. Osa, dana oso gitxi. Oso, bai. Minimal. Oso bai. katalana dana, Bai, oso austeru, bai. ez? Bakixue. Bai, eta dabil beran bitxako momentu horretan. Bai. Bueno, hau gordeko dugu bazpare. Konklusion, ez gara ezer. Osa, ez gara ezer. Ez gara inor. Ez gara inor, ez gara Ez gara ezer. inor. Madonna ebe korseta lapurtzetze, ja, Total. eixe bez. Guri ez digute lapurtzen deus, eta bihotza ez digute lapurtzen. Ja, Bueno, igual. zuri igual. Bai, bueno. Oh my god.
Baixez, Mikel Despetio programizak. Bueno, guztua ontzea. Oso. Eskerrik asko etortzeagatik. Jarrituko nuke hemen. Hora intzun ditu noiz zuen kaikukeriak. Ez kantatu barko dituzte zuen. Claro, kontako zutez, bai. Zuena. Bueno, kontaen da ximen, Ah, bai. Ni Bai, bain, entzungo dut. aurtengo korrikan, pasazta, ja, amaitzeko nire kaiko Bai, korria bai, bateaz. Aurtengo korrikan pasazta, zagen duen, guazen korrikako eibarrea jatesan korrik, Vale. kriston, jase, txosni eta dana guan monta eta karpite dana, eta gu gureko eren esan gendun, zehoztixa, guazen beste nona, aldatzea. Hene, Tolosati pasaten da, joinan Tolosa, Perfectos. petukin de rollu, eta gente guri behire. Guri behire, eta nik antxonteire eta julenteire idatzi inetzen. Zanetzen txutxiz, hamen gazela Tolosan txakorrik pasaden dala eta ez da izer, eta ze, nunda hemen ambientiero. Deramente, azten idezko joran, beste egun baten pasatzen Tolosatik, gaur Tolosa kanpokaldeti pasatzen da. Eta hauxe, ridikola. Perfecta, salare. Bai, ondo. Bai, eta ya está. Bai, pote guen gendun, babarruna jan gendun, eta txea Eta vuelta. ya está. Eta ya está. ¿Y cuál es el problema? Zein da arazoa, Ixo ez. Más a gusto que nadie. Effective Wonder. Ya está. Ya está. Ba, eskerrik asko, etortzeagatik. Bazuei, cariños. Eta ikusiko gara beste baten. Bai, nik beste matxa bat nahi dut. Ai. Por cierto, ikustezun bezala, kafe bat behar nuen. Akorda, bidali zuen kaikukeriak. Idatzi iruzkinetan, bideotan eta zozketa baten sartuko zate. Hori da. Sarixe, ederra gure produktu, kaiku kilometro zero. Kaikukeria.